Galdera, Belen Arrondo Aldasoro, EH Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina, ekonomiaren, susperraldiaren eta enpleguaren aldeko esparru propio programari buruz. Arrondo Andrea, zurea da hitza. Egunon, eskerrik asko. Egunon. Urtarrilaren 28an Jaurlaritzak ospe handiz aurkeztu du zuzeuk lehendakari jauna, aurkeztu zenuen bezperan alderdi sozialistarekin zure alderdiak adostu eta aurkeztutako ekonomiaren, susperraldiaren eta enpleguaren aldeko esparru programa. Milaka enpresa eta lanpostu sortuko direla entzun dugu behin eta berriro komunikabideen bitartez. Komunikabideen bitartez diot, legebiltzarrean plana ez dugulako ezagutu asteazken arte. Aurretik, sarean eskegitako PowerPoint besterik ez. Ezagutzen ez dugun bezala, egina badago behintzat, aurretik izandako enplegu plan guztien ganorazko ebaluazioa. Planean denez hitz egiten da, baita berrikuntzaz, industriaz, nazioartekotzeaz, baina ezer zehaztu gabe. Hori bai, plan zehatzak izan aurretik, diru kantitatea ipintzen da. Nora ezean, zabiltzate, eta hau horren adierazgarria da. Gainera, kritika ugari jaso ditu planak eragileen aldetik. Horregatik, gure galdera. Zelan bermatuko du Jaurlaritzak ekimenaren helburuak beteko direla. Eskerrik asko, Arrondo Andrea, erantzuteko Jaurlaritzaren ordezkaria den lehendakari jauna dauka hitza. Legebiltzarburu Andrea, legebiltzarkideok, sailburuok eta jaun andre guztiok, egunon. Lehenik eta behin, Arrondo Andrea, esparru programa honen aurrekarien gaineko zehaztasun bat egin nahi dut. Programa hori Jaurlaritza osatu eta 13 hilabetetara aurkeztu dela esatea, zuk esaten duzun bezala, zure galderaren planteamentuan ez da egia osoa esatea. Ez da egia osoa, programa horrek aurrekari bat duelako. Eta hau aurkeztu egin dugunarena ospez edo ospe handiz aurkeztu egin badugu, ura ere ospe handiz aurkeztu egin genuen. Duela 10 hilabete, 2013ko martxoan Jaurlaritzak onartu egin zuen enpleguaren aldeko talka plana. Orduan, zuek esan zenuten partxe bat zela eta presaz egindakoa zela, Arrondo Andrea. Orain, kontrakoa kritikatzen duzue. Esanak esan, baina onartu eta martxan jarri egin zen eta emaitzak izan zituen talka planar. Orain Jaurlaritzak esparru programa berri hau onartu du. Orain, lehen ez genituen 3 gauza ditugu. Programan integratu ditugun jasotako ekarpenak eta ideiak, Arrondo Andrea. 10 hilabeteko esperientzia, eskarmentua, jarduera eta emaitza jakin batzuekin eta onartutako aurrekontu bat eta akordio politiko bat, programari eusten diotenak. Guztira, 6.477 milioi euroko inbertsioa onartu egin dugu 3 urtetarako. El plan de choque por el empleo de marzo del año pasado, las aportaciones recibidas, la experiencia, los resultados de su ejecución, unidos al acuerdo y unidos también a los recursos con que nace esta iniciativa, son la garantía para cumplir las iniciativas comprometidas. Estas son las razones que nos permiten defender los objetivos planteados para el programa Marco por el Empleo y la Reactivación Económica, con el que vamos a invertir 6.475 millones de euros en 3 años. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Arrondo Andrea, zurea da hitza. Zuk ondo diozun bezala, aurkeztu duzuena ez da berria inolaz ere ez, 2013ko martxoan, zuk zeuk esan duzu, aurkeztu zenutenen jarraipena da. Orain, alderdi sozialistarekin batera, aurrekontuetan jasota, dagoen guztiarekin puzlea osatu duzue, argazki jakin bat interesatua gainera egiteko. Gure ikuspuntutik propaganda egiteko azken batean. Orain arte egon diren planen jarraipen hutsa da. Egoera honetara ekarri gaituzten planen jarraipena. 174.000 langabetu azken datuen arabera, 6.800 pertsona langabe gehiago azken hilabetean. Plan horien bidez sortzen den enplegu apurra gainera, gehienetan prekarioa eta aldi baterako da. Alde batetik, enpleguaren etegabeko suntxiketa ematen ari da, eta bestetik, plan hauen bidez, kasu askotan, esan dudan bezala, aldi baterako enplegu prekarioa, bizitzeko ere, nahikoa ez dena gehienetan.
Egindako proposamenak onartu dituzuela eta hori dela aldaketa bat diozu ere. Orduan, ulergaitza da, guzti horren ondorio, sindikatu guztien kritika jaso duzue, eta bat etorri dira esatean kea saltzen ari zaretela, guztiek. Era berean, CESek, Consejo Económico y Social, egindako kritika nagusiak bai parte hartzearen inguruan, baita ere neurrien konpilazioaren inguruan, hor gelditu dira. Eta harrigarriakoa dena, Alderdi Sozialista argazkian atera ondoren, beste plan bat eskatzen ari da jadanik, oraingoan jende gehiagorekin agertzeko argazkian. Iruditzen zaigu ez dela bidezkoa, ez dela bidea horrela jarraitzea. Urkullu jauna, lehendakari jauna, bat etorriko zara plan honena dagoen enplegua, kalitateko enplegua, mantentzeko kapaza den plana dela. Horretarako proposamen batzuk ere egin nahi dizkizugu. Sektore publikoan Jaurlaritzak suntsitutako 4.000 lanpostu inguru errekuperatzeko bideak zabaldu. Beharrak badaude, aukerak ere bai. Enplegua eta lana banatu, etxeko lana duindu eta banatu. Externalizatutako enplegua zaindu eta klausula sozial argiak ipini. Lan erreformari aurre egin eta gure eredu sozioekonomikoari lotutako lan harremanetarako euskal esparrua eraiki. Proposamen hauek aintzat hartzen badituzu, etxeko lanak betetzen badituzu, gure ikuspuntutik behintzat, enplegua sortzez gain gaur ez duzun sinesgarritasuna gauza hauetaz enpleguaz hitz egiteko eskuratu dezakezu. Bestela, orain arte bezala, jarraituz. Gero, zaharra, berri. Eskerrik asko, Arrondo Anderea. Lehendakari jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, Legebiltzarburu Anderea. Arrondo Anderea, berriro esango dut. Ideia eta ekarpen batzuk jaso egin ditugu. Ez da egia zuk eragile batzui buruz diosuna. Ez da egia CESi buruz diosuna. Jaso egin ditugu batzuk eta beste batzuk ez. Jardunak esperientzia bat eskaini egin digu. Helburu batzuk bete egin ditugu eta beste batzuk ez. Apaltasunez, esparru programa berria onartu egin dugu, ekimen eta helburu argi batzuekin, Alderdi Sozialistarekin sinatu ondoren. Hace 10 meses, señora Arrondo, pusimos en marcha un plan de choque. Ahora, sí, con el Partido Socialista, hemos aprobado un nuevo programa marco nacido con un consenso y con un respaldo más amplio. El Gobierno, señora Arrondo, remitió el documento para su contraste y mejora. Ustedes han tenido la oportunidad de realizar aportaciones y propuestas. Viene usted hoy a esta tribuna a plantear cuáles pudieran ser sus propuestas. Ustedes han tenido esa oportunidad de realizar aportaciones y propuestas. No lo han hecho hasta el momento. Su estrategia ha sido hasta el momento el no. Y yo no me voy a enredar en su estrategia negativa del no permanente. Verás, ni ez naiz orain arteko erakutsitako estrategia horretan, ez naiz ezaren estrategian korapilotuko. Nik batzeko eskatu nahi dizuet eta programa honekin bat egin dezazuela eskatu nahi dizuet. Ezaren estrategia albo batera usteko eskatu nahi dizuet. Zenbat eta indar gehiago elkartu orduan eta emaitza hobea lortuko dugu. Helburua garrantzitsua da oso, partekatzen badugu jarduerak ere partekatu alditu, Arrondo Anderea. Lo que les pido, por lo tanto, es que sumen y se sumen a este programa marco por el empleo y la reactivación económica. Les pido una actitud propositiva y positiva, que abandonen la estrategia del no en la que hasta ahora han estado instalados. Y si compartimos el objetivo, podemos compartir las iniciativas que este Gobierno ha comprometido y está poniendo en marcha para impulsar el empleo en Euskadi.